Horrelako sari bat jasotzea emozionantea da, ez? Azken batean ikusten dezulako, egin dezun lan horre baloratu izan dela, zeo zertarako balio izan dula, iritsi egin dela, eta horrek ja, esan ziatenean, unkitu egin ninduen, eta emozionatu, ez? Bera, gauza hauek ez dira beti gertatzen, eta ez zaizkio mundu guztiari gertatzen, eta gertatzen zaizkizunean, benetan baloratu egiten dituzu eta sekulako indarra dakat, ez? Baina gaur hona etorri eta gero jakitea gainera ekitaldiaren aurkezpena etxeko gaztetako batek egin behar zuela, horrek ja barruak mugitu egin dizkit, ez? Behar bada ja ikusten duzulako hurrengo belaunaldia ere hemen dagoela, eta ikusten duzulako ere lekukoa ja pasa egin dezula, iritsi dela eta aurrera goazela, ez? Eta horrek, bai aita bezala, bai euskaltzale bezala, bai, ikeragarria izan da bai. Askotan, horreleko saria jasotzen ditukola pantailan azaltzen garenak, baina atzean beti lantaldeak daude, beti ekipoak daude. Eta ni beti pentsatu izan dut, guk merezi duguna baino gehiago jasotzen dugula, eta alde horretatik, urte hauetan, nirekin lanean ari direnei ere, zor diet eta eskaini nahi diet, sari hau zuena ere bada, eta momentu honetan batez ere, tribuaren berbako lantaldekuak, ez? Poza handia eta emozioa sentitu ditu dela. Sentitzen dudalako, sari honek ez duela bakarrik egindako lana saritu, baizik eta baita lan horren azpian erabili dugun filosofia eta lanerako izan dugun espiritua. Postu nintzen ez genuen batere espero, zen sari handia da Euskal Herriko mailan eta gure esfortzuak lan munduan askotan ikusten dugu oso txiki, oso aurrepauso txikitan egiten dugu lan eta zaila da ideia hori zabaltzea eta egitasmoak aurrera eramatea. Eta rekonozimendu hori oso pozgarria da guretzat. Hizkuntza hau gustatzen zait, gogorra da bai, baina banaiz bagararekin eta biztilikoa praktikatzen dut. Eta euskaltegian ere ikasten ari zara Tolosako euskaltegian, biak batera. Nik ikusten dut jende asko euskararen alde lanean, ikusten dut indarra, ikusten dut gogoa, ikusten dut ilusioa, ikusten dut proiektu asko, hau bezalakoa, ataria bezalakoa, ikusten dut euskal profesional oso onak ditugula, ikusten dut belaunaldi bat ikeragarri ondo preparatua. Ikusten ditut erronka asko, ikusten ditut gabezi asko, ikusten ditut kezkagarriak diren arazo asko, ikusten ditut erasoak. Hori guztia ikusita hala ere, nekea baino ikusten dut kemena dagoela. Eta etxipena baino ikusten dut itxaropena dagoela. Eta alde horretatik iruditzen zait baita ere fase berri batean gaudela, ez? Eta ez bakarrik maila politikoan, ekonomikoan, ikusten dut euskarari dagokionez ere, nolabait esateko azken 30 urte hauek suposatu dutela fase bat, eta iritsi garela puntu berri batean nun, urrengo belaunaldiak ja praktikamente osoki euskara ezagutzen duen, gutxienez elkarte autonomoan, nun euskara batuarekin jaiodan urrengo belaunaldia, nun euskarazko eskaintza nahikoa zabala den, baina erronka handiak ditugu, batez ere erabilerari dagokionez eta euskararekiko motivazioari dagokionez. Iruditzen zait hor, aukera historiko bat daukagula, jauzi kualitatibo bat emateko, baina horretarako ezinbestekoa dela euskalgintza instituzionalaren eta sozialaren arteko elkarlana, iruditzen zait ezinbestekoa dela hizkuntza politikak sakontzea, erabilera dinamikak indartzea, eta ezinbestekoa dela daukagun indar guztia aktibatzea eta norabide berean aktibatzea.